Gaur egun torturan pentsatzen dugunean, normalian pentsatzen dugun lehenengo gauza da beso hautsi bat, bainera, baita ere boltsa, baina tortura ez da hortan zentratzen. Argi dago Bigarren Gerra Mundiala ondoren egiten denean giz eskubideen ituna, mendebaldeko herrialdeak tortura ja ezin dutela erabili. Eta orduan hasten dira bilatzen beste modu batzuk torturaren efektua lortzeko, baina marka fisikorik utzi gabe. Eta pixkanaka hasten dira desplazatzen tortura fisikotikan, tortura psikologikora. Gure dokumentala deitzen da Krak Hotsa. Eta zerbaitik aukeratu dugu izen hau? Ba, nire ustez, badalako nolabait tortura mota guztiak amalgamatzen dituena. Azken urteetan, ehundaka tortura mota irakurri ditut, bazuk oso fisikoki oso gogorrak, bestea psikologiko oso gogorrak, baina dena dakate aman komunean gauza bat. Eta da, iristen dela momentu bat, denak entzuten dutela krak hori bere barruan. Badakitela, beraiek zien personak, ja ez diela. Eta momentu hortatik aurrera sinatuko dutela torturatzailea nahi duna. Orduan guzti hori da amalgatzen duena, punto psikologiko hori, kiebre puntu hori, zeren bai torturatuak eta bai torturatzaileak hori entzuten dutenean, batek badaki hori dela eta besteak badaki bere lan egin duela. Orduan hasiera batean, eta nik uste dut hemen oso esanguratsua dela Argel, hasten dira tortura fisikoa erabiltzen. Baina kao, argazkietan, prentsetan, kriston eragina dauka horrek, eta orduan lehenengo goza pentsatzen dutela, bale, goazen mehatxua erabiltzea. Eta hasten dira, tortura hori egin dezaketenaren mehatxua erabiltzen. Eta batean konturatzen dira, askoz efektiboagoa dela, epe luzera askoz okerrago uzten duela eta nukleoak suntzitzen dituela tortura mota honek. Eta gainea, Euskal Herrien itziarren semearen efektua deitzen diogunari egiten dio kontra. Zeren, zu tortura komisaldetik ateratzen balin bazea, besoa utxi batekin, hanka utxi batekin, edo argi eta garbi moratoi ez betea, orduan jendeak ulertzen duzu suinatzea. Pero zu ateratzen balin bazara, markari gabe, eta ara ere hitzegin baduzu, beraien edutena sinatu baduzu, orduan birrentzen zaizu aldi bikoitza. Orduan, estatuak nolabait perfekzionatu dute, zientzia bat sortu dute torturaren inguruan. Askotan esaten da, tortura praktikatzen ez dela esaten dutenen artean daudela bi persona mota. Uste dutenak ez dena egiten, eta ez dutenak jakin nahi egiten denik. Eta azkenean beti hemen torturan ibiltzen direna jartzen dute proba bat. Esaten dena bomba arlojuaren proba. Zuk eukiko bat zenuke, hemen txe persona bat, dakizuna bomba bat jarri duela, eta torturatuko ote zenuke, bomba hori desaktibatzeko eta agian bizitza salbatzeko, ala ez. Hori izaten da normalean muga soziala jakiteko noraino iritsi gaitezken torturaekin ez. Eta terrorismoaren kontuarekin, batez ere azken urtetan Europan bizitu dugun olatuarekin, bai ari da tendentzia hori egiten. Agian Euskal Herrian, Espainiako estatuen hori azken urteetan ja askoz garatuago zegoen etaren kontuarekin. Beraz bai, esango nuke tendentzia badagoela horreaka. Eta horregatikan da horren beharrezkoa dokumental hau, esplikatzeko bere ondorioak oso sakona direla, eta ez dela bakarrikan erabiltzen ustez dugun persona baten kontra, baizik eta mugimendu sozialen kontra, sindikalen kontra, orain hemen pasatu dela, baina bihar ere zure etxean pasatu daitekela. Eta gainea, giza eskubidea jartzen direla erdian. Gure dokumentala Paco Etxebarria elkar zuzendutako proiektuan oinarritzen da, eta proiektu honek egiten duena da argi eta garbi probatu tortura existitu dela. Beraz, guk egingo duguna dokumentalen ez da horren beste torturatuekin hitzein eta baizik eta ikertzaileekin hitzein frogatzeko alde batetikan informeak zer esaten duen, bigarren aldetikan jakiteko ikerde informe hori nola osatu den, eta hirugarrenetikan psikologoekin ulertzeko ze sistema erabiltzen duten gaur egun torturatzeko eta ze sistema erabiltzen duten kiebrako. Hau da, ikuspuntu holistiko bat, zientifiko bat eukiko du dokumentalak. Naiz eta aspektu humanoa ere oso galgal egon duen. Informe hau kaleratu da, jendeak agian zifra daki, 4.000-5.000 torturatuko zifra, baina oso gutxik irakurri dute. Eta guk uste duguna da ikusentzunezkoarekin aldugula hori kalera eraman eta jende askori gauza asko deskubritu.
esaten patri ez denik egin behar, eta ni ikusi dut, eta aktore aldetikan, eta argi aldetikan, eta oso oso obra ona dela iruditzen zait, baina egia da, hartzen duela errealitatearen parte bat, errealitatearen lagin bat, eta hori nahi dela hemengo kontakizun, azken kontakizuna bezala utzi. Orduan, bertsio batzuk, bai daukatela dirua eta bai daukatela babesatzean, eta beste batzuk bazkenean herri ekimenarekin atera beharko ditugula. Eta garrantzitsua dela diskurso poliedriko bat esateko. Bakea ez da eraikiko eta arazoak ez dira konponduko diskurso poliedriko bat uzten ez dugun bitartea. Askotan esan izan dut azken aldian, ironiko iruditzen zaitela, ez? Egiaren bertsio utzi nahi duten horiek fikzio erabiltzen ari direla, eta ordea, ba, gezurra edo pertsio ofiziala kontatzen dugunak dokumentala erabili behar dugula horretarako. Nire izena Ander Iriarte da, eta iruditan ikusten ari zaretena, Orereta, Belfast euskalduna bezala ezagutua. Jendaurrean hitz egiten dagoen pertsona, nire aita da. Nik 14 urte nituenean, bere biografia pertsonala argitaratu zuen, eta 1979 orrialdean, komisaldegiko pasarteaz hitz egiten du. Son casi 400 páginas, informes sobre tortura y malos tratos en el País Vasco entre 1960 y 2014, encargado por el gobierno vasco. Hain dela gutxi azkeneko zinemaldian ikusi dugu Non dago Mikel pelikula zoragarria, Camino Longer ikusteko aukera uki dugu, edo Insumisoak filma. Eta film hauek edo herriaren indarrarekin ateratzen dira, edo ez dira aterako. Gu puntu berdinean gaude, oraintxe bertan 10.000 euro behar ditugu gutxienez proiektu aurrera ateratzeko, eta 30 beste duintasun batekin egin alizateko, eta zorionez metara proiektuan gaude, eta horrek esan nahi du, zue jartzen duzuten euro bakoitzaren gatzako, diputazioak beste bat jarriko duela, indarrak bikoiztuz. Diru aportatzeko gure sarean bilatzeik besterik ez daukazute, krask soinua jarri, el sonido del crack, eta argi euki hori, denen artean kontatzen ez badugu ez du lehin horrek kontatuko, beraz, konta dezagun.